Eta binguan, zera ingot, botiken aldeko aldarri txiki bat. Izan be, paziente bat ez, paziente bi eukiditxulez aste honetan, gure fisioterapia biharrian, alde horretatik, hobetu biharreko gauzekin. Bueno, kontua da, laburra da, medikuak botikak agindu, eta pazientiak hartu nahi ez. Pazientiak hartu nahi ez, zeo zelan, pentsatzen da berako, botikak hartzia txarra dala, zenbat eta botika gitxio hartu hobe, eta olako idea bat buruan dakela. Eta Jaimen kasuan, Jaimek kapsulitis retraktil bat daka zorbaldan, eta berari komeni jako zorbaldia mobitzia. Mobitzia da bera tratamientorik onena, gurera etortzia bai, baina batez bera bere aldetik zorbaldia erabiltzia. Eta klaro, kapsulitis retraktil batek min emoten dau, eta min horren eraginez ez dau mobitzen. Jaimek botika analgesikuak hartu behar ditzu. Medikuak agindutako botikak hartu behar ditzu bildur barik, ze horrek ahalbidetukotza ariketak behar da moduan etxia eta lehenao sendatzia. Eta maritrinik, ostera, zaietzetako frakturia daka. Eta zaietzetako frakturia, oindala hile bi eukizeban zaietzetako frakturia, hobeto esan da. Eta, behin ja epoka edo epe bat pasauta, medikuak gainduetza fisioterapia ginazteko jakina. Baina ze pasatzen da zaietzetako frakturekin. Zaietzetako frakturak ez dira soldiatzen. Zaietzetako ertzak, frakturautako ertzak, geratzen dira zeo zelan esateko alkarrekin igurtzen, raka, eta horrek min emoten da. Min emoten dau noiz arte, harik eta frakturen ertzak raka, limau arte. Limatzen dira nian, ja ertzak ez dabe raka, etxen, baizik eta riz, eta horrek ja ez dau minik eitzen. Orduan horrekin ulertuko zuenez, komeni dana da, zaietzak asko mobitzia, lehenao sendatzeko. Baina maritrinik ez ditzu botikak hartu nahi. Beraz, minez egoten da, beraz, ez da mobitzen, beraz, ja pasau dira hilebi, frakturia intzebanetik, eta ondiokan hor dao, minez eta osatu ezin da. Maritriniri be, esan detzat, hartu medikuak agindutako botikak. Horixe da, fisioterapia aldetik esateko dakaguna. Analgesia ona, ezinbestekua izaten da, edozein tratamentu bere onera ekartzeko. Eta, beraz, medikuak agintzu baditzu, horrek botikak hartu behar dira. Eta ez gabiz botikak alperrik hartzen. Botikak alperrik hartzen bai, botikak alperrik hartzia txarra da. Baina kasu honetan ez da alperrik. Oso modu egokizan agindutako botikak baino.